Kaixo, ongetorri jakindunera. Gaurko bideoan, bigarren mailako inekuazioen ebazpena praktikatzeko, arbaian duzuen adibide hori egingo dugu, eta horretarako urrats hauek jarraituko ditugu. Bai, egingo dugun lehenengo gauza izango da, izendatzaile komuna bilatzea, bai, kasu honetan nahiko argi dago 15 dela, beraz, 15, eta zenbakitzaileak moldatuko ditugu. 15 zati 5, 3, 15 zati 15, 1, beraz, hau dagoen moduan utziko dugu, eta 15 zati 3, 5, beraz, 5 bider eta parentesi tartean zenbakitzailea. Bai, pausu honetan ja, 15 horiek, izendatzaile horiek kendu ditzakegu, beraz, kenduko ditugu, bai? Eta parentesiak kalkulatuko ditugu, bai? Kenduko ditugu parentesiak orain. 3 bider izakarratu, 3 izakarratu, 3 bider minus 9 minus 27, minus bider izakarratu, minus izakarratu, minus bider minus lau, plus lau, 5 bider bat, 5 bider minus 2 iza, minus 10 iza. Bai? Bade, orain, ahal badugu eragiketak egingo ditugu atal bakoitzean, kasu honetan, bai, antzeko monomio bi ditugu, bi gaiazkeak beraz 3 izakarratu, ken izakarratu, 2 izakarratu, minus 27 gehi lau, minus 23, eta hau, hemen ezin dugu ezer egin, ezin dugu eragiketarik egin, beraz, odan uzten dugu. Bade, bigarren mailako inekuazio batean zer egin behar genuen, atal guztiak ez barkatu, gai guztiak atal berdinera pasatu eta zerora berdindu, bai? Beraz, 2 izakarratu, minus 10 iza hau pasatuko duguna, plus 10 iza, eta orain, minus 23, bosta pasatzerakoan, minus bosta bilakatuko da, beraz, minus 23, minus bost, minus 28. Bai? Hemen, zer ikusten dugu? Gai guztiak zatitu ditzakegula bigatik, beraz, simplifikatu egingo dugu, bai? 2 izakarratu, zati 2 izakarratu, 10 izakarratu zati 2, 5 isa, eta minus 28 zati 2, minus 14. Bai, beraz, hemen daukagu gure inekuazioa laburtuta eta simplifikatuta. Orduan orain, bai, hemendik atera ditzakegu. A, B eta C formulan ordezkatzeko. Bai, orduan, A-ren balioa izango da 1, B-ren balioa izango da 5, eta C-ren balioa izango da minus 14. Bai? Orduan, noiz izango da isa 0? Orain ikusiko dugu. Isa berdin, minus B, hau da, minus 5, plus minus, erro karratu, B karratu, hau da, 5 karratu 25, ken lau bider A, bider C. Eta izendatzailean, bi bider A, bi bider bat, bi. Bale. Erro barruan dagoena kalkulatuko dugu orain, minus 5 kopiatuko dugu dagoen bezala, hemen behar jarraituko dut. Berdin, minus 5, plus, minus, erro karratu. 25, eta orain, lau bider bat, lau da, lau bider minus 14, minus 56, eta minus bat dagoenez aurrean, bai, hau da, honen emaitza minus 56 da, eta aurrean
minusa daukagu, minus bider minus plus, beraz, plus 56. Plus 56. Zati bi. Bale. Eta orain, hogeta bost gehi 56, 81 da, eta 81 den erro karratua, bederatzi, ezta? Bederatzi bider bederatzi, 81. Beraz, zelan gedituko da adierazpen hau? Minus bost plus minus bederatzi, zati bi, bai? Eta hemendik ateratzen ditugu bi soluzio, bai? Alde batetik, minus bost gehi bederatzi lau zati bi, bai, ezta? Eta minus bost kehen bederatzi minus amalau zati bi, minus zazpi. Orduan, hemen ditugu gure lehenengo bi soluzioak, isa bi denean eta isa minus zazpi denean, adierazpen honen zenbakizko balioa 0 izango da. Bai? Baina orain, ikusi behar dugu ea zein tarteetan betetzen den inekuazioa planteatzen digun baldintza, eta horretarako zer egingo dugu soluzioa irudikatu eta eratzen diren hiru tarteak aztertu. Bai? Orduan, irudikatuko ditugu zenbaki errealen lerro zuzenan, bai? Minus zazpia, adibidez hemen, bai? Eta hemen bia, bai? Plus bia. Beraz, hemendik egongo da plus infinitua eta horrantza minus infinitua, bai? Orduan orain, esan dugunez, bi zenbaki hauek hiru tarte eratzen dituzte, minus infinitutik minus zazpira, beste bat minus zazpitik plus bira, eta hirugarren bat plus bitik plus infinitora. Orduan, zer egin behar dugu orain? Tarte bakoitzeko zenbaki bat aukeratu, ordezkatu inekuazioan eta ikusi ea betetzen den edo ez tarte horretan. Orduan, lehenengo tartetxo honetan. Aukeratuko dudan zenbakia minus 10 izango da, beraz, minus 10 karratu 100, minus 10 bider bost minus 50, minus 14, bai, bestea kopiatzen dut, eta orain, 100 minus 50 minus 14 da 56, bai? 56, 0 baino txikiagoa alda? Ez da. Beraz, tarte honetan, ez dago inekuazio honen baldintza betetzen duten zenbakirik, bai? Kanpora. Minus zazpitik plus bira. Ze hartuko dugu? Ze zenbaki hartuko dugu? 0a, bai? 0 karratu, 0, 0 bider bost, 0, beraz, minus 14, minus 14, 0 baino txikiagoa da? Bai, ez da. Orduan, zati honetan, betetzen da inekuazioa planteatutako baldintza hori. Hirugarren zati honetan, hirua hartuko dugu, bai? 3 karratu, bederatzi, 3 bider bost, 15, eta minus 14. Bale, 15 minus 14 bat, bederatzi gehi bat, 10. 10 ez da 0 baino txikiagoa, ezta? Bale. Orduan orain hartu behar duguna da hemendik lortutako datuak eta soluzioa idatzi. Bai, zer esaten digu, ze ondorio estatzen dugu hemendik? Minus zazpitik soluzioa, bai? Minus zazpitik plus bi tarte hau eratzen duten zenbaki guztiak eratzen dutela, baina gainera
inekuazioa txikiagoa eta berdin agertzen denez, minus zazpia eta plus bia barne daude. Bai, minus zazpi, iza minus zazpi denean, adierazpen hau 0 da, zenbaki minus zazpi eta plus biren artean dauden zenbaki guztiak hemen ordezkatzen baditugu, adierazpen hau 0 baino txikiagoa izango da, eta plus bi denean iza, bai, berriro ere, polinomio adierazpen hau 0 da. Beraz, plus bi baita soluzioaren parte bat da. Beraz, hau izan minus zazpitik, plus bira. Hori izango ditzateke soluzioa. Hau izan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen, bai web orrialdean jarraitu jakindun.